Bideo honetan ikusiko dugu identitate nabarmenen formulak zertarako edo ze aplikazio daukaten, bai. Honetarako batzutan ikusi dugu nola honelako espresio batetik nola garatu eta polinomioa biderketa egin, bai. Vale. Baina batzutan aplikazioetarako alderantzizko prozesua egiten da. Hau da, esan nahi dudana da, olako polinomio bat edukita, konturatzea polinomio hau dela bi faktore hauen arteko biderketa. Esan nahi dudana da, a gehi b bider a gehi b edo a gehi b ber bi dela, bai. Zertarako, adibidez zatiki batean, simplifikatzeko aukera ematen digulako. Goian, baldin baukat a gehi b eta bean, zatikeren bekaldean ere beste a gehi b bat, goiko abekoarekin kendu nezake, bale? Baina, hori ikusiko dugu aurrerago. Orduan, asuntua da, nola konturatu batzutan, polinomio hau, bihurtu dezake dela, hasierako binomio hori, bale? Orduan, nola egiten dut? Demagun, dauka dela, adibidez, hau, x ber bi gehi bi x i gehi i ber bi, bale. Hau ikusten dudanean, konturatu naiteke, hain zuzen, x, a, izan ezkero, eta i, b bada, justo goiko formularen itxura berdina daukala, bai? Beraz, hau ere, esan dezaket dala, x eta x a bada eta i b, hain zuzen, x gehi i ber bi. Bai? Justu, goiko formula, baina alderantziz. Hemendik, ona, bale? Eta bekoan, beste identitate nabarmen bat, bai? Daukat, a gehi b, bideraken b, bai? Ikusi dugu hori, biderketa hori garatuzkero, ematen zigula, a ber bi, ken b ber bi. Bai? Baina kasu honetan ere, alderantzizko prozesua egingo dugu, bai? Olako itxurako polinomio bat, bihurtuko dugu, bi biderkagaietan, bai? Bale, adibidez, baldin badakat, x ber bi, ken i ber bi, kasu honetan itxura berdina dauka, ez? Bai, honen itxura berdina, beraz jarri dezaket, x a bada eta i b balitz, jarri nezake, x gehi i bider x ken i. Bai, hain zuzen, alderantzizko prozesu hau eginda, bale. Orduan, zertarako erabili daiteke hau, bai? Demagun, daukagula honelako zatiki bat. Goikaldean, hasieran kalkulatu dugun polinomioa, x ber bi gehi bi x i gehi i ber bi, eta bekaldean, bestea, x ber bi ken i ber bi. Honela ikusita, ematen du ezin dela goiko abekoarekin simplifikatu, dena ezberdina daukagulako, bai, eta dena dagolako batzen eta kentzen, ez dago ezer biderkatzen. Orduan, beti komeni zaigu biderketzen jartzea goikoa eta bekoa, bai. Horrela ikusi dezakegulako, zer simplifikatu daiteken orduan. Nik goikoa jartzen badut, lehen atera dugun emaitza, x gehi i ber bi, eta bekoa ere jartzen badut lehen atera dudan moduan, alegia, x gehi i bider x ken i, orain ja, goian eta behan daukat x gehi i, bai? Behan daukat behin, eta goian daukat x gehi bider x gehi, ez? X gehi ber bi, alegia, jarriko dut orduan, biderkagaiak banatuta, goian daukat orduan ere, x gehi bider x gehi, bai? Hori dela, x gehi ber bi, eta behan utziko dut dagoen moduan, x gehi bider x ken i. Bale. Eta orain, bai, ja, konturatu nahiteke errez, goiko x gehi hau, beko honekin kendu dezakedala, bai, simplifikatu dezakedala. Eta emaitza askoz ere, ja, lehengo polinomioa edo zatikia askoz ere simplifikatuago geratzen zait. Geratzen zait, x gehi i zati x ken i.
bale? Hau litzateke hasierako polinomioa eta oso simplifikatuta. Lehen, abiatu garen puntu honetatik, heldu garen puntu honetara, bai? Heldu garen puntu honetara, nahiko simplifikatu dugu zatikia. Honetarako erabili daiteke. Praktikan gauza egingo ditugu ariketa gehiago, bale?